Bagatoz, egon lasai heltzen gauz jata. Bajatu gara menditxik, neka ine. Baina bagoaz, Tranquilo, eserke.
moduan, bezarkada virtuala. Handi bego daude bata, arek ez dut ikusi, haren haundile dien gara, hola! Zela! Zuek agurtu ari! Bueno, zuek formalak ez domendaten izango zinetenik. Formalak izan ez dut uste. Are esaten da batek, ez, argi. Bueno, hasi gara, oparia banatzen. Jaberia nori tomatzen zitzaion, gauzak. Ai, baina zenbat, ente barri. Ezina zurbildu gehiago. Ezina zurbildu, hauzen ez. Datorren urtean urbilduko gara, bezarkatuko gara eta dena. Bai, eskutitzak gero hartuko ditu, bale? Eskutitzak gero hartuko ditu. Beste paketetxuben, hau bai gozoa. Eskerrik asko, lentzero, esan dira lentzero, eskerrik asko. Ekarri asko. Venga, guazen. Agur. Eskerrik asko. A ver, hau da, Olentzero eta maridoaren etxean dagoen kuadro bat, gure erretratuen. Eta aurpegiak ez direnez ikusten, pentsatu dut zueri oparitzea. Eta horrela, urte osoan, edukiko duzue ikusteko aukera.
A ver, venga.
ipintzen den lehen zikloa. Nortu dire lehen ziklokoak? Zuezan ere, baito horri hona. Zeta, eskerra bebitzen letrari, lehen zikloa. Eskutzen odara. Mojokia horreizero. Eta oparia. Nori gogoio zaneri? Zaneri gogoio? Ahi bane! Venga, disfrutatu! Orain, beste batu. Zuek ere lehen mailakoak. Bueno, ba, horra eta eneriteri, bai? Venga, eneriteri. Nortu dire beste batu lehen ziklokoak? A ver, inorren? Inorren? Herri banaka? Zuezan, perfecto. Venga, ondara. Zikloa nola? Horrela. Ederto. Eta hau paketea, izango da, beste talde batentzat. A ver, zer taldera? Pakete bat baino zuzue batu. Pakete bat baino bueno, Naroa, disfrutatu. Palazos. Horrek izango dira hirugarren mailakoak, bai? Hirugarren mailakoak zarie, bueno, ba, horretxero gombaz, bai? Horretxero demongo dut. Oida, era banatzen. Orain, laugarren mailakoak.
Gabonetako bakia erkatzen dugu. Traemos la luz de la Navidad. Es la luz que nos hace sentir desde dentro. Barroa hartutu, barroa guzti zunbitzera, unbidatzen gari. Eskerrik asko zuen bizitza, testigantzarekin eta laguntza gari. Gracias por vuestro testimonio de vida y por todo vuestro apoyo. Están por ahí. Están en la ventana. Gracias, es que ricasco. Ator, abestuko? Ator. Gabon zoriontsua desio deutsuez.